ikusiko dugu irudi lauak, ezta? Ikusi biogu borobila, karratua, lauki zuzena eta triangelua, ezta? Bai. Bale, borobila, zelan egingo zen duen borobila? Buelta, buelta, buelta. Oso, ondo. Gero hori betiko moduan irudikatu egin barko dugu. Edo papel baten, edo plastilina gaz. Edo utxean. Holan, oso ondo, borobil bat. Oso ondo. Orain, triangelu bat. Bat. Bat, aurrera. Bat, aurrera. Oso ondo. Eta beste modu baten lehen esan doztasuna? Zema terpin dauz? Iru. Iru, oso ondo. Eta orain, lauki zuzena eta karratua, ezta? Bai, karratua. Bat. Zer gaiti da hori karratua? Zergaitxeko lau espin eta dekoz lau marra zuzen. Bale, alde, eta ze diferentzia, bueno, egin hori lauki zuzena. Ni? Orduan, lauki zuzenean egin duzu, bi pauso eta pauso bat, ezta? Bai. Eta karratuan bakarrik pauso bat, ez? Aldeak direlako berdinak, ezta? Bai. Vale, primera.